Aurtengo Frantziako turra berezi izango da Euskal Herriko txirrindulari eta txirrinduzale guztionzat. Lehen hiru etapak eta bosgarrenaren zati bat Euskal Herrian izango dira. Ezaguna da Euskal Zalegoak txirrindulari eta txirrinduzaleen artean mundu zabalean duen ospeona. Turraren antolatzaileen erreklamoa zalegoaren berotasun hori bera izan da grande partaren berri ematean. Basque Country, Bike Country leloak barne bildu du espiritu hori. Zalegoa ikurriñak eskuetan da izpititu horren gorputza. Uztailaren batetik irura, turrari ongi etorri egingo diego Euskal Herrian. Grande partek batetik eta gure eskuk, Bucks Decided leloarekin bestetik, egin duten deialdeari bultzada bat emateko bildugara gaur hemen Errenteria Oreretan. Munduko kirol ikuskizun ikusiena da. Turrari ongi etorri emanez, Euskal Herria munduan proiektatzeko deialdiarekin bat egiten dugu. Aukera paregabea da Europako txoko honetan zazpi lurraldez osatutako herri bat dagoela esateko. Nortasun propioa duena, Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dena, bere burua gobernatu nahi duena, kirolzalea eta hori dena harrotasunez bizi duena. Guk ere, beraz, Euskal Herritarrei egun horietan ikurriñekin errepide bazterretara hurbiltzeko deia egiten diegu. Errepide bazterretara beti bezala Euskal Zalegoa ezaugarritzen duen errespetuzko jokabidearekin. Txirrindulariak animatuz, baina haien bidea oztopatu gabe. Bat egiten dugu ikurriñak errepidera ateratzeko egiten den deialdiarekin. Euskal Herria munduan erakusteko aukera ezin hobea baitugu. Bide horretan, inoiz egin den ikurriña handiena egiteko asmoa gure egiten dugu. Gaurtik aurrera, martxan dago hori osatzeko crowdfunding kanpaina. itxulapikoa.eus webgunean. Zabaldezagun, lau haizetara zazpi lurraldeko herri honek erabakitzeko eskubidea daukala. Euskal Herriak erabaki, Basque Decided. Nosotras también hacemos un llamamiento a la ciudadanía vasca a que durante esos días se acerque con ikurriñas a los bordes de las carreteras de Euskal Herria. A los bordes, como siempre, con el comportamiento respetuoso que caracteriza a la afición vasca, animando a los ciclistas sin entorpecer su camino. Nos proponemos también hacer la ikurriña más grande nunca hecha y para ello, desde hoy, está en marcha un crowdfunding en la página web itxulapikoa.eus. Vamos a decir bien alto que este pueblo de siete territorios tiene derecho a decidir. Euskal Herria erabaki, Basque Decide. Euskal Zalegoaren izen ona koska bat gorago jartzeko dugun aukera honekin, Bilbotik Baionara, bere burua gobernatu nahi duen nazio bat dagoela erakutsi nahi diogu munduari.